said. Xabi naiz, kirolekintzak mintegiko irakasle bat. Hemen garatzen ditugun bi goi-mailako zikloa aurkeztu nahi dizkizut. Bata deitzen da gizarte eta kirol animazioa eta irakaskuntza, eta bestea egokitze fisiko. Reaching my doubts, I'm lost today. Not scared of the dark outside. The light it shines for me. I'm past the jetty and far from the tide is home. This sets me free. I see the writings on the wall. True as beauty is the leaf before it falls. Take a deep breath, then I count to 3. Find the calm of the storm and then rescue me. You ever wonder why birds never cry when it comes to morning? When it comes to you. Do you see the sun? Do you see the truth? I don't think you do. Lehenengoa B ereduan da, eta bigarrena B ereduan. Zer esan nahi du B eredua? Zikloak osatzen dituen ordu kopuru horietatik. Bi zikloak goizeko ordutegia dute. Goizeko 8:00-tik eguerdiko ordubik eta 25 arte. Bilak 2 urtetan zehar garatzen dira, ikasgai desberdina ditugu hor barrun, eta guztira 2000 ordu betetzen dituzte. 2000 ordu horietatik badago ikasgai bat enpresetan praktikak garatzen dituna, eta bera bakarrikan 360 ordu ditu. Bi ziklo hori buruzko informazio egituratua hemen aldamenak dezu. PDF batzuk jarri ditugu, nun zikloen ezaugarriak eta aukera profesionalak eta alakoak azaltzen dira. Beraz, horrentzak jarriko izkizut hemen pantailan elkarrekin biztazoa botatzeko. Ikus dezakezun bezala, batxilergoko titularekin sartzea da arruntena, baita ere erdi mailako zikloetatik datosten entzat. Eguneko batzuk, kopuru batzuk ditugu mugatuak batzuei eta bestei Jaurlaritzak dion bezala. Badira sartzeko beste modu batzuk ere, hor dituzu. Dokumentoren azpikaldean, referentzia proiektua dakazu, ikusteko zein ikasgai edo modulo ematen diren lehenengo mailan eta bigarren mailan, eta astero zenbat orduko dedikazioa duen bakoitza. Gizarte eta kirol animazioa eta irakaskuntza zikloak badu lotura gehiago kirol hastapenarekin, bere irakaskuntza, bai banakako zein taldeko kiroletan, instalazio turistikoak, klubak, kanpamentu, gazte aterpetxe, bai, hortan garratu daitezkeen jokuak eta dinamikak. Egokitze fisikoa zikloa berriz, lotura gehiago du gure gimnasio zein kiroldegitan dauden teknikarien profilarekin. Hauek, ziklo indorra edo zumbako, musikaren euskarripean dauden jarduera guzti horiek lantzen dituzte, hortan daude jarriak. Hortaz aparte ere, gimnasioetan, entrenatzaile pertsonalak edo tonifikazio, muskulazio plangintzetan daudenak, eta alakoak. Bi zikloek urriztelazioetan sorosle bezala lan egiteko baimena profila dut ere. Ezagutza eta gaitasun tekniko guzti hauen gainetik, enpresek gaitasun pertsonalak priorizatzen dituzte. Langileen jarrera, disposizioa, puntualtasuna, komunikatzeko gaitasuna, disponibilitatea, eta halako zerrenda luze bat, hemen dezue Gipuzkoako enpresek bereien txosten batean jarritako irudi bat. Ikusten dezuenez, beraiek jarrera, disposizioa, interesa deitzen diotena, beste gaitasunen gainetikan doaz. Hauek, oinarrizkoak dira titulatzeko, eta gure kalifikazioetan pisu potentea dute. Gure kasuan, jarduera fisikoen mundura etorrita pertsonekin egiten dugu lan. Eta pertsonekin lan egiten dugunez garrantzitsua da, begietara begiratu. Komunikatzeko gaitasuna ez bakarrikan hitzez, baita ere gorputzarekin komunikatzen dugu, dinamizatzen dugu, animatu. Halako gaitasuna bali maituzu, hori bali madira zure ezaugarriak, zorionak, hau esan diteke zure lekua. Aldiz, timidoagoa edo barrukoiagoa bali mazera, ikasi barko duzu. Zure barruan dagoen hori eskatzen. Zaiatuko,
aipatu ditudan 380 ordu horiek, hau da, enpresa praktikak garatzeko degun ikasgaia edo modulua, guk enpresa publiko zen pribatutan garatzen du. Hau da, aisialdiko erakundeak, gimnasio zein kiroldegitan, osasun ongizaterekin zerikusia duten enpresekin, klubetan, eta lakoak. Hori bai, Jaurlaritzak baimentzen digu 380 ordu horiek aldi berean egin beharrean bateratuak bazatitzea. Hau oso ondo etortzen zaigu, gizarte eta kirol animazioko zikloan, kirol astapena eta progresioak bizitzeko, ikasteko. Eta lehenengo mailan zehar, ordutxo batzuk aurreratzen dituzue, klub, zein, beste erakundetan, igeriketan, futbolan, zein den lekuan, laguntzen. Ikasgaiak aurrera ateratzeko zenbait instalazio behar ditugu. Bai kanpo instalazioak eta baita ere, gureak, barrukoak. Kanpo instalazioak, igerilekuak, pista polideportiboak, frontoiak eta Donostiko udalak usten dizkigu. Hitzarmen badegu beraiekin eta ondo doa. Bestalde, gure instalazioak, batzuk ikusi dituzu, Leheno aurkezpen honen hasieran gela batean egon naiz, gero goiko gimnasioa ere ikusi dezute, hau da gure fitness aretoa. Hemen tonifikazio zein muskulazioko plangintzak eta zirkuitoak eta garratu eta ikasten ditugu. Eta amaitzeko lanbidek homologatzen dituen zenbait kirol titulo ofizial ere ematen ditugu hemen. Zertifikatu profesionalak ditzen dira, eta azken urte hauetan batez ere lehen sorospenak, igerilekutako sorosletza, hondartzetako sorosletza, musika euskarripean egiten den egokitzapen fisikoa, horiek izan dira. Halere hau urtero aldatu daiteke. Lanbidekin harremanetan gaude, eta batzutan zerbait garatzen dugu, bestezutan beste den bat, hori irikia da. Espero dut informazioa osatua izatea, halere webgunean bertan badituzu beste zenbait leku klikatzeko, enteratu zaitez, eta dena ikusita animatzen bazea, ongi.